Ni hasi nintzen 13 urtekin patinatzen. Eta, bueno, Laskorain kirol elkartearekin hasi ginean, taldetxo txikia egiten, da, bueno, pizkat ikusten zertzan hori. Ze hasieran hasi ginean, kalean egiten duen, bueno, irristaketa, eta, bueno, ez genuen ezautze mundillo hau, ez? Lasterketako mundillo hau. Eta, bueno, pixkana junginan sartzen eta hori, eta ikasi genuen, eta, bueno, eta hortxe, mira, guen urte, eta hemen txekabiltza gondikan. Nire kirola da, maitatzen duan kirola, eta, bueno, ba, gauza asko erakutsi dizkidan kirola, ez? Eta, bueno, gustoka dauket, eta, bueno, irakastea beste ere gustatu zait, eta gustoka dauket. Eta, bueno, ba, egia esan, momentu honetan, jo, niretzako parte oso garrantzitsua da, ez? Bizitzaren parte oso garrantzitsua da. Buruan izango nuke, Kataluniako selekzioarekin egonda nago, ere, eta junginan orain dela urte batzuk, 2008 uste dela, Copa Amerikara, eta, claro, gertatzen dana da, mundu mailan Kolombia da, bueno, ba, goien dagoena, ez? Eta alde asko dago, area juten baldin batzea, lasterketak ere, nahiz eta garrantzitsuenak falta, selekzioan daudelako, beste 20 daude, direla izugarria, ze dagoen nivela oso altua da. Zean estadioak betetzen dira, eta gainez, jendeak ordaindu egiten du, irristak eta ikusteko. Bai, oso gorra da, sakrifikatua da, ez? Ordu asko sartu behar zaizkio eta gero ba konpentsazioak ez dira inbesterako, baina bueno, nire konpentsazioa bati bada, hori ba forma mantentzea, gustoka dauke patinatzea, eta bueno, nik sorte izan dut ba hori selekzioarekin egonda nagoela, gero atzerritar talde baterekin ere egonda nago 5 urte eta bueno, ba munduan ere bidai asko egin ditut azkenean patinaiaren asuntarekin, da bueno, oso gustora, oso gustora. Ba, bai, egin genuen, bai, hortxe genukan, ez? Rekorra hortzegoen eta talde majoa genukan, garen, eta taldeko kide guztia portatu ziren izugarria, oso, bueno, gogo handiz eta indarra oskoz, eta, bueno, ba, hortxe, rekorra egin genuen, 828 kilometro uste ingenitula, eta gero, bueno, bueltaren rekorra ere bai, eta, bueno, hobetzen. Bueno, txikiak dira etorkizuna eta nire ustez hor dago lana. Kantera, betiko kantera landu beharra dago, eskolan erakutsi eta hori da garrantzitsuena. Guia etorkizuna ez gera izango, así que bueno, bari.